Aitak deitu zion bere eta berene barreben etxeak zutan zeudela zanez. Zo, etxie zuten dako zu, da urten, ze hamene foioie itxela dau. Da, bueno, etorri gara, da ikusi dugu zelako dimentsioa zeuen zuak, eta, bueno, desastrea. Denbora guztian mugikorrari begira, perituarekin geratzeko ordua da. Está esperando el perito. No ha dicho que vaya. Eraikin berdinean, neba arreben pizuez gain negozio familiarra dago, Izarzuga zarategia. Kaskoa jarri eta realitatearekin aurrez aurre jartzeko unea du edortak. Zaiatu zuzidanean. Buah, txabal. Que desastre. Que desastre, por galera oso handiak, kontutan izan komertxio bat ere badugula, hortik bizi garela, hortik familia batzuk bizi gara. Egun hauek familiaren pizu batean igaro ditu, bere anaia egoera berdinean dago, beharrezko gauzak baino ez dituzte ateratzetik. Orain normaltasunera bueltatzeko unea da, herrian beste arategi bat baitute. Hau da geratzen dazkuna, azizke orain konzentra bi gara, haune biharrak alik eta hobien egin, da klientiek ez da izen abaritu zelako ez beharra pasa dugun. Ez du bere oean denbora batez lo egingo, hilabeteak pasa beharko dira etxeak endu dion zutea azteko.